Kaixo eta ongi etorri gurera, Aitor, zer moduz? Ongi, teskar mila, gonbidapenangatik. Plazer bat zuen izatea, Aitor Azkarate, abeltzaina. Bai. Hitza emango dizut, lehenik eta behin pixka bat testu inguruan kokatzeko, aurkezteko zure burua, zer egiten duzun, beraz aurrera, Aitor. Bai, bueno, ni abeltzaina naiz, esnetako biak dugu, ekologikoan lan egiten dugu, Baztanen, anitzen nahi zuzen ere. Eta, bueno, ni ez nago bakarrik, momentu nesei lagunei gara, eta, bueno, ekoizten dugun esne guzie, transformatzen dugu. Jogura egiten dugu esnia eta gasna, eta gero banatzen dugu ere bai, bueno, hemen. Aniztik 50 kilometro inguruan, hori da bizken gure lana. Noiztik zera abeltzaina? Ni, bueno, ni hasi nintzen 2003-en, beraz ja bastu dira 23 urte, baina ja aitek bazituen behiak, eta, bueno, familiatik bazenuen harremana, lehenagotik. Bai, txikitatik beti etxan ibili gara, adinen arabera ere bai, batzuten gehiago eta batzutan gutixago, eta, bueno, azkenean etxan gelditu ginen bai. Bueno, badakigunez, saio hau aldaketa klimatikoaren inguruan hitz egiteko da. Zuk aipatzen duzunez, aprobetxatuta trajektoria hau, urteetan zehar nabaritu duzu aldaketak gertatu direla? Bai, eta batez ere azkenek urteoketan, Egia da, bueno, ni ja bautela dinbete da ja urte batzuk sektorian lanian, eta lehenbizitik oraiera, bai. Egia da, bueno, denak egoartzen gara, ez, bero gehiago egiten du. Egia da, uste dut zenbait sektoretan, bero gehiago, batzen duzu aire egokitu eta ez da, pasten, ez, bizek saitzen du. Baina guri ja lurrakin eta klimakin lan egiten dugunok, eragina badire bai. Eragina negatiboa, imaginatzen dut orokorrean? Bai, orokorrean bai, baina gauz ez du positiboak ere badire. Bale. Bai. Gero pixka bat sakonduko dugu gehiago horretan, baina laburtuz edo zeintzuk dira nabaritu daitezken, abeltzen nabaritu daitezken gauza nagusiak? Kontuten hartu da gu nun gauden, ez? Horre badu eragin, ez da gauza bera uste du nik, Ni bastantik solastiko batzut, eta iruditzen zait ez dela gauz bera Baztanen, eta Nafarroa hartute bakarrik, Riberan, ez? Bai. Gu adibidez, momentuten uran arazik ez dago, ez? Gehien bada beruak eragiten dakune guri, eta bueno, gure sektorian, orai, galditen badizu nekazari batei, ni abeltzaina naizen, ni animaliekin lan egiten dutenez, hori da eraginik nagusiena, ez? Eta igual nekazari betzek eraindatzu, uri eskazio badela edo, bueno, bertze eragin batzuk, ez? Bai. Ados. Aipatu duzu, gauzetako bat, denok nabaritzen duguna, temperatura igoera. Zuei temperatura igoerak, batez ere duela gutxi izan genuen 36 graduko igoera horiek nola eragiten dizuete? Bueno, azkenean, karo, alde batetik kontuten hartu behar da lurra edo belaiak, eta bertzertik animaliak, ez? Bai. Guk adibidez nik adibide gisa jarriko naski zen 2022 garren urtean, hori izan zen nik zautu dutenik udarik beruena, horitzen nahi zenetik. Egia da, adinekoekin soazten mauzu, leheno egiten zituela beroiek, Baina nik uste dut, intzituen beroa astopituak, beroa handiek, baina gainera jarraian. Gintuen, deitzen hola de kalorroiek izan gintuen, ez da izan bat izan gintuen, ez? Eta, bueno, guk uste hori nahiko txarra izan zen, ez bakarrik ekonomikoki, ez dut bakarrik hortara bideratu nahi. Baina, bueno, eraginek dire batipat, bera hunditen badu, belarreza honizatratzen, lurra lehortzen da, eta orduan belarre ekoizpena jaisten da. Hoi argite garbi, gu behar dugune da, gaina Baztanen, 10-etik goiti urik ez baduiten lurra ia nabaritzen du. Igual beste tokitan hauekin mantentzen da, baina Baztanen uri behar dugu. Nahiz eta hundiz ez den bihar, belarra tratzeko ez da uri hundiz bihar, baina bihar da. Eta gaina horre egitzen badiago bero handie dela, horre badu eragin lurre idagokionez. Bi, animaliak. Animaliak gu bezala, gu ere beroakin nola jartzen gara. Aize motelago goten gara, gian gutiago egiten dugu, eta behiak ere ure, behar du hurbil, behia nahiko alferra da, eta ure ez badizu hurbil ez dira honiz mugitzen, horre badu eragin, ur gutiago edaten badu, eta jana ez badu jaten behar den bezala, ez neko izpena egiten da. Ez, orden hori. Eta gero bertzea da, eltxoak edo mamurruek, ez? Karo, ja, klima aldaketakin, temperatura epeltzearekin, tortzen zaizkigu eritasun batzu lehenago ez gintunak. Eta horre badu eragin zuzena, bai lurran, ez? Azken finean, bai gara gu oraindik ez, baina hurbiltzen ari dela arazoak mamurruekin, eta behietan bai,
azken gero xertatu behar duzu, nahi balio duzu xertatu edo ez, eta hor bat eragin bai ekonomikoa, bai animalian aldetik, bajak eta bar. Bai. Aipatu duzu zuek zorionez, lehorterik ez duzuela, hala ere, euri falta nabaritzen duzue? Lehortik ez dut erran nahi, 2022an lehorte bezala. Nik, bauten esperientziakin, igual adinekoak baute gehiago, ni bost urtetik behin nola, badugu lehorte bat. Ja. Uri gutixago. Eta horre badu eragina belar gutiago dugulekoz. Eta egia 2023, 24 eta 25 onak itzen direla baztanen. Gure ikuspuntutik, behiak segitu dute gaute egun, kanpora atratzen belarra jatera, belarra bat zelakoz. 2022an ez, karo, bera hundi egin zituen, belar guti bat zen, eta azkenean erosi barri zen ginen. Eta horre bat du eragin ekonomikoa zen, azkenean tokietan ere lehorti izan zen, eta kostea goratu ziren. Bai. Bete ipatzen da baita ere, nik entzun izan dut, ez dakit horrela izango den, bai gizakiak, animaliak eta izaki bizidunak egokitu egiten gerala gure ingurura. Gai dira animaliak, gai dira lurrak egokitzeko gaur egungo aldaketa hauetara? Krisuten bero egin zituen. Niri kostatzen zait. Ez, egia da egokitiko garela. Erraio, gizarteare batzu bizi dire iparralderago, ez? Hotza gehiago egiten duela, eta hartzeak erdialdean bero gehiago egiten duela, ez? Erraio, egokitzapena eman delako, ez? Baina horrek hau niz demora beharko luke. Nik uste dut, guk ez dugu zauntiko egokitzapen hori, baina beharko du egokitu zen. Argi dago, beti eta bero gehiago egiten duela, uri ere jeitxea. Gandu urte nahiko eurite majo izan zen, bazanen, ez? Baina bai beharko dugu, ni batez ere ikusten dutena egokitu behar dutela animaliek, kasu honetan gu behiatugu, heldu diren mamurru edo uli, euli edo eltxo, hoi bai egokitu behar dela, zen arazo bat dugu. Azkeneko ez nahiz dira bizpiru urte behiak ere hil ziren, arazoak izan ziren, eta ardiak ere bai, orden, nik uste egia hor dago esertua, ez da bat hor dago. Baina berzaldenik ere uste dut, debilena hilko dela, edo ahulena hilko dena, eta egokitu beharko dugu lortara, baina hor bai egokitu beharko dugu. Horri buruz ere hitz egin nahi nuen, aipatu duzu, eguraldi hauekin aldaketa klimatiko honen eraginez, animalien produkzioa ere gutxitu egiten dela, eta osasuna ere bai, aipatzen duzu, eltxoak eta euliak batik bat, horrez gain beste ondorio batzuk izan ditzake aldaketa klimatikoak animalien osasunean? Ez, nik uste hori direla, guk momentunten aberitutugunek, ez? Animaliei dagokionez, horiek izan dira. Horai arte, behin ez dugun izen eritasun edo ulik, horai aigara izaten, eta karo, behia ez dago egokitu, Eta batzui eragiten dira gehiago, eta batzuk hiltzen direra bai, ez? Orden, karo, hor erne ibili behar dugu, eta, ez dakit horre igual egon mamar da, zuk ertitzure egokitzapen bat egon marko du, batzuk hilko dire, personetara pasatzen den bezala, orden nik uste dut, ni ez nahiz ala baiteroa, baina netako hori izango zen, hortik abituarko ginen eta gan egokitzen edo poliki heldu denari, etorriko da, ezin duguna da dena hil, hau da, dena xertatu, urtero, irutzen zain neri, bai. Zeintzu dira zuek, abeltzein bezala, pairatzen dituzuen ondorio ekonomikoak edo arazo ekonomikoak? Bai, lehemizkoa, behian osasuna ez badago, nola baiteroa ditu behar diozu eta horrek suposatzen duen guztiarekin, ekoizpena iristen da, belarrik ez da, belar eskasa da, bai momentu inateko, baina bai negurako. Guk orai udaberri udan, belarra egiten dugu gero neguen izateko. Gutiago baldin baduzu, erosi behar duzu. Erosi behar baldin baduzu, behar du izan. 2022an izan zen ere idortia orokorrean, prezioak hauniz goratu ziren. Eta batzutan eskasia ere bai, hor urduritasun bat hasten da. Eskasia baldin bada, ez egiten duten igorren berze behiekin. Orduan, izaten dire, baina erran bezala, ni momentu duten 5 urtetik behin olako zerbait izaten da. Ez da ere olako dramatikoa urtero baldin batzen bai. Baina, momentu eta gastu horiek dena zuen kabuz doa, zuen kontura doa. Bai. Urteak abein egiten duzu kontuek eta ez urtero igualak. Hoi argi dago, ez? Eta horrexegatik beldur ematen du, zen gu azkenean gaude eguraldien menpe daude.
polite da, ez? Ja, Baina esatea badu bere arriskua. Claro. Bai. Claro, vale. Aipatu duzu baita ere, prezioak igo egiten direla, larreak ez duela funtzionatzen, eta prezioak igo egiten direla. Bai. Zenbaterainoko sostenibilitatea izan dezake horrek, hau da, 5 urtean behin lehorte bat egoteak eta prezio guztiak igotzeak sostengarri egiten du zuen lana? Nik gugara, intiak ere badu bertze, ekologikoan egiten du. Orden, erabat ezberdina da Nafarroan dagoen abeltzaintzatik. Guk ez da izen bat izango dira, hori datuak ez dakizki buruz, baina 120 bat etxaldi izango dira esne ekoizten dugunok. Eta gu bakarrik ekologikoan, orden, eta intiakoa. Eta, maneioa erabat ezberdina da, gure biak egun guztiak kanpoan daude. Gure dependentzia da, guk badugunen momentuetan etxean. Bertzeak ere badute, etxean, zati bat, baina gehien bat erosten dute kanpotik. Eragina ezberdina prezioa. Gu egokituago gaude, uste dunik, lurrari, bertako lurrai, eragiten dako gutiago prezio igoerak. Eta egite esplikatzen izan. Eta guk erosten duguna, normalean da, hurbileko nekazari. Guri ez dako eragiten merkatu mundialean edo erabakitzen diren prezioiek. Gutxiago erosten duzu, Bai, eta hurbilekoa. Ez intensibo lan egiten dutenak eta kanpotik harri bar duten horiek bai eragin zuzena dute eta urtero gainera. Zen hemen ez badago idortea, badago bertzetoki betian. Eta azkenean espekulazio ere badago. Gu benpin saiatzen gara hurbileko nekazari erosten, nola paiteran zinetik ere solastu eta horrexegatik nahi nuen mai gainean utzi, ez dugule denek, ez dakule denei modu berian eragiten. Bai, argi dago. Aipatzen duzun, lehorte horiek iristen direnean, egoera aldatzen denean, prezioak igotzen direnean, instituzio publikoek, administrazioak nolabaiteko laguntza eskaini dezake edo eskaintzen du? Adibidez horre okerrez banago, Ukrainiako gerrakin egertatu zen, lasto eta hartu eta ekasten da lehen gai desente handik eta horrek lertu zuen dena, handik etzen ekartzen eta prezio igore izan zen eta hor diru bat bai banatu zen, Beti gaude instituzioa behire, nik uste norberak ere behar duela ere argi duki ze sistematan lan egiten duen eta ze ahuldadea baduen sistema horrek. Horrexegatik netako garrantzitsua da norberak bere inguruan duenari egokitzea. Beti ez da gaizki etortzen, instituzio baina ez dugu beti beraie behire badire beste gasto batzuk baina egia da lehenbizko sektorea mantentzeko eta zenbait sistema mantentzeko horren beharra dela. Hasieran aipatu duzu aldaketa klimatikoaren efektua bereziki nabaritu duzula azken urteetan. Neurriren bat hartu duzue aldaketa handiago horiei aurre egiteko? Guk 2009an hasi ginen ekologikoan ekoizten. Nik uste dute netako garrantzitsua da eta zuk baduzunera egokitu, behiakan egokitzen baduzunera, eta ez daitezela bizi burbuila batian bezala, Gaur egun instalazio hona dire, kotxe robota, baituzte ere ure bezala botatzen duzen odei batzu, freskatzeko, eta da bertze sistema bat, Baina, nik uste dut unekin jakin behar dugule bizitzen. Hau, heldu da, irutzen zainari gelditzeko, eta orden guk hortara egokitu beharko dugu, Egia da gaur egun, dena ez, baina, sortzen dira, edo berritzen duzte idea berriek atratzen dire, unei aurre egiteko, Baina nik uste dut garrantzitsua dela ere gu ere, badugunera egokitzea. Ur gutxiago jasotzen duzun horietan ere baduzuen nolabaiteko tresnaren bat ura hobeto aprobetxatzeko, gordetzeko edo horrelako zerbait? Ez, baina igara. Ados? Horai ondoko inbertsio horti joango da. Nolabaite ure aprobetxatu, badugun ure aprobetxatu izin zen gure ondoko helburue. Ados. Ez dakit gadez daiteken nolako... Ez urputzu, urrazpitik albalin bazen. Guk herri bat dugu, errete bazanen suertez edo guk kudeatzen dugu, herritarrek kudeatzen dugu uraren asuntua eta bada. Gure herrien bada ur nahikoa,
Baina, bueno, da nolapait ere ongi aprobetxatzeko, eta bai. Baina egia da, erran bezala, bastan toki honean gaude, urari daukionez. Bai. Bestalde, aipatu duzu, animaliak aipatu ditugu, eltxoak eta euliak, eta txertoak. Hortaz gain badago beste moduren bat animalien ongizatea bermatzeko edo ziurtatzeko? Nik uste dut, erran bezala, gure sistema berriz ere errain dute ezberdin da, eta gureak kanbora. Nik uste dute arbolak horrein dute belana. Itzela ura kasiten dute, eta nik uste belaietan eta gusaiatzen gara, denak ere arbol, edo sasie erten dugu, ingurua ere behar du bizia, ez? Horre hogin dire xorie egin duzte eltxoak edo mamurrek, nik uste dute bioizeta beharrezkoa dela, ez? Eta horre bera, kasinen du gure eta freskatuko du ingurua, eta behiak ere egongo dire hobeki. Nik uste hori dela, horrekatik ertzen duen egokitu behar dugu badugunera. Eta horrek nik uste dut, haundiz lagundiko daku klima aldaketa honten. Askok esakondu dute baita ere, teknologia berriek kalte egiten diotela landa eremuari, tradizioari, kasu honetan zuek nola baitean ere demostratzen duzue, ez teknologia berriak ere lagundu dezaketela, lagungarriak izan daitezkeetela. Nik uste dut, horren kontra zaila da batiar, bizi aldatzen den neurrien, egokitu beharko duzu, atratzen diren berrikuntza horiei, ez? Zuk aprotxatiko duzu batzuk, bertzatzu, guez gara itzen eskuz deizten. Guba dugu makina bat deizteko. Eta ere berrikuntza bezintzen bere garaian, horrei badire robota, guri etzaiko konpentsatzen. Zen gure behiak kanpoan egoten dire. Eta robota behar du hurbileko behiak iduki ez. Orden, nik uste dut berrikuntzak norberari dagozkionak aprobetxatu behar direla. Azken finean, baduzu traktore bat, ez gara egun guzien lanean eskuz daitzen. Eta hori bere garaian ere aldaketa ikaragarri izan zen, ez? Manduakin edo astakin lan egitetik traktorekin itera, ez? Orden, nik uste dut egokitu behar duzula eta aprobetxatu badiren berrikuntzak. Zer moduz ikusten duzu abeltzaintzaren irudia gizartean? Aldera ona da. Nik ez dute egia da balitek aldatu izana. Erran nahi dut, lehen aurrerakuntze edo kusten zen hirian zaola eta gibelat gelditzen zen herrien gelditzen zena, ez? Irudioi nik uste dut aldatzen nahi dela. Baten zuen gehiago zirela herritarrak baino. Eta baino oino gutxitxe dago. Ez dut erran nahi arras, baino bai. Aizago guratxoa bidaltzen dakuten, niri basatzen ikanpoan ikasi nuen eta itzuli nintzenean hasiera batean ez zuten ongi ikusi. Orduan ikuste dute guratxoen aldetik eta bulketzen gaituzte kanpora ikastera batea, ematen du hori dela hobekuntza, eta nik kanpoan lan egin dut ere, eta ez zait iruditzen ala denik. Erran nahi dutena da, lan guztia dute beren gauzak, osatu behar zaitzu, eta gero baloratu hartu zu bertza gauzak. Ez bakarrik ekonomikoan lan orduak, baizik eta nik uste dut, norbera batu bizitzen helburu batzuk, eta horien arabera, orduen, egia da igual, pixke gutxitxe den, nahiz eta saiatzen nahi den horri buelta ematen, Eta batzuk usten dute, baina oino bada lan bat egin barra bai. Nun nabaritzen dituzu aldaketa horiek? Prentsa aldetik edo komunikabideen aldetik bertzen modu bete solasten da. Ez, maten zuen lehenago etxean gelditzen zen, nekazaritza biltzen zen lan egiten zuena zen, bertzea gauzik etzakien egiten. Eta gaur egun gauzoiek aldatu ez da aipatzen ere. Gaur egun lehenbiziko sektorean egiten da jende formatua dago. Eta nik uste dut horrek ere, ematen diola balio bat lanai. Eta gero ez du gatzen duar, garela, elikaduraz ekoizten dugunak. Eta nik uste horrei respetoa zaiola. Zer egin beharko lukete alde batetik instituzioek, administrazioak, abeltzaintzaren sektore laguntzeko, eta zer egin beharko luke gizarteak edo norbanakoak sektore indartzeko? Nik aldetik, norbanakoa nik uste dut dene badugule gure erosketekin erabaki politikoa da. Zuk zer erosten duzun, horren arabera utziko duzu lehenbizko sektorea. Eta hemen ez da inori kulpibo da, norberak erabakiko du. Nik hartzen dute esne bat, 30 zentimoare duna, edo nahi dut 2 eurokoa. 2 eurokoak utziko batzuen lana, paisai bat eta ekonomia bat. Eta bertzeak, kanpotik etorri den bat,
klima aldaketari dagokionez, kanpotik ez dakizun kilometro egin behar duen ailegatzeko, ez dakizun nola dagoeneko iztu lan baldintzekin, eta bar. Beraz, erabaki bet, kontsumitzaileana da. Bai. Ez da bakarrik lemizko sektorean egiten dugun, ez gara gu bakarrik erantzulea. Baizik eta nik uste dut, gizarte osoa erantzule da. Eta gero administrazio aldetik, bai, egiten dire, gauzak nizut zezerten, ez da erresa. Ez, sektorente, baina Nafarroan nik uste estrategikoa da lemizko sektorea, badu indar handiz eta gainera nik uste dut gizartea nahiko sensible dagoela lemizko sektoreari dagokionez. Eta aprobetxatu behar da bertze tokietan ez dagoela, bada jendea baloratzen dela lemizko sektorea. Eta egia da, nahi duela bertako produktua erosi, eta baloratzen dela. Egia da, igual ekonomikoki bertze tokietan baino beki gaudela, baina eskertzekoa da ere bai. Ez, orduan nik uste dut hori dena aprobetxatu behar dela. Baina nik interpelatzen dut ere herritarrei. Dena gure erabakiekin uzten dugu baduguna. Ze mito egon daitezke, horrelako kasuetan ez, herritarrei esateko erosketen inguruan edo ulertarazteko zentzu batean komeni zaigula denoi bertakoa erostea. Claro, beti bereizten du prezioai. Bai. Eta egia da, zuk erosten baduzu jogurt pote bat, bereizten duzu prezioai. Baina nik uste dut, prezio ez da variable bakarre kontutan hartu behar dugun. Nik uste dut, gaur egun badugun informazio guztiarekin, nahi bali badugu, zen gure eskutre dago, ez? Gazin gehiago aztertzera produktu bakotxa. Eta nik uste dut, badago jendea erran bezala, baina nik uste dut gehiago aztertzen badugu zer erosten dugun, eta gero horrek ere guri nolapait ere indartzen digu. Nik nire semeari auto bat egin behar duenean, aipatzen ari duzu, onti bizi daiteke, eta ongi bizi daiteke. Ez? Orduan, bertze modu batez, baina lehenago bezala, ez utzi hau zen hemen zaiteke bizi. Bertze mezu da, ez? Orduan, nik uste dut horrek, baina horregatik gertatzen dut, herritarrak garela erantzule ni ere kontsumitzailea naiz. Herritar guztio gara erantzule zer nahi dugun eta zer utzi behar dugun. Zen gero, nik aipatzen ez da bakarrik gu bizikoa dela. Aipatzen da ere ingurua, paisaia, klima aldaketa. Gu Nafarroan lemizko sektori gabe bali bada, abertze gertatzen den, Gero erreketa badire, erretzen da behar ez dena, janaria dena kanpotik harri behar da, ez dakit duze kalitatea duen, prezioa ere igual igoko da. Nik uste dut badituela, eta parte sozialki, herriek nola mantenduko dugu. Kultura, hizkuntza, badira inbeste gauze, produktu baten gibeleko aldean. Zer moduz ikusten duzu abeltzaintzaren etorkizuna, izan gizarte aldetik, langile aldetik, jende aldetikan, edo aldaketa klimatikoaren aldetikan? Bai, nik uste dut, hori da bakoitzaren iritzi, nik uste dut gure sektorean aldetik nik uste dut gehiago egokitu alginule badugun ingurura. Nik ez dut ikusten hemen 1000 etxalderik edo 500 etako gehizkoa da. Ez da holako zegok. Gero problema dire, ongarriak ez dakizkigun atera, erabiltzen ditugun antibiotiko guztiek, behien eritasunak eta gara. Hori da nire iritzi personala eta baina ia eztabaida bada, hor badago eztabaida. Nik uste dut, alde batetik horti joango nintzateke. Aldaketa horti beharko luke. Eta beste galdera zen... Aldaketa klimatikoaren aldetikan etorkizuna nola izan diteken? Bai, hori da, eta hori egokitzen baginun, nik argi dut, eta nik ez dut nahi ekologiko zigiloa behar denik, baina bai, badera bazanera inbertzek, lurrari egokitu dela, baditu ardia, baditu behorra, baditu behiak, nahiz eta ekologikoan ez egin, baina bai lurra, nolapait ere, aprobetxatzen du lurra, haragia sortzeko, esnea sortzeko, eta nik uste dut horti joan beharko ginula. Eta ez batu behitegi bat 1000 behiekin denak toki berdinean, kuadra berdinean, kanpora atera gabe. Ez zait iduritzen eri hori dela klimari dagokionez eta inguruari dagokionez, eta lanari dagokionez ere egokiena. Baina erran bezala da nire iritzi personala. Egokitu ezean, zer gertatuko da? Pues ez den atzune, ez bagara egokitzen, nik ez nuke zauntu nahi baztan edo bakotxa bizien tokien nekazaritzari gabe, edo bailtzaintzari gabe. Zen horre batu eragine errandutena, baina bai eta ere turismoan, turistak etortzen dire gure ingurura,
ingura ikustera, eta hori norbaite mantentzen du. Eta ez dute zer ordaintzen beraiek horrengatik. Ez? Ordan nik uste dute horrengatik gertzen produktu baten gibeleko aldean badirela inbertze irizpide kontuten hartu behar direnak, ez ditugunak ordaintzen, eta nik uste dut guk hor beti aipatzen da, ez? Externalidade positibo eta negatiboak. Ikusten ditugun positiboak ez dituzte ordaintzen, eta negatiboak egiten ditunak, kutsatzen duenak ere ez du ordaintzen, momentu honetan. Orden errexago da, edo merkeago da kutsatzea, ez kutsatzea baina. Ez gu beti garestiago saldu behar dugu, ez dilako ez kontuten hartzen gure gauz positiboak. Ez, orduan, horrexegatik ere, nik uste dute herritarrak edo kontsumitzaileak kontuten hartu behar gauz horiek. Ez dituela ordaintzen, baina zeharka ordaintzen ditu. Bai. Ez, azkenean denbora klima aldatzen da, medikura gehiago behar dut, atmosfera kutsatuago dago. Gazteak abeltzaintzatik gertu daudela esango zenuke edo gerturatzen ari direla? Bueno, egia da, portzentaia izten ari dela, ez hori argi dago. Nik uste dut gure alderdien edo, jendeak gustatzen zaiola lehenbiziko sektorian lan egitea. Bertzela da autoa bezala, ez? Bizitzeko autoa egitea, baina nik uste dut, alde horretatik, gure alderdien jendeak nahi duela ontatik bizi. Baina, bizi hartu baldintza egokitan. Egia da, bizi baldintzak aldatu direla, eta hori nahi dugu ordu gehiago libre, eta lehenbiziko sektoria igual ez dizu bermatzen nahi duzun guziek, ez? Baina maten dizkizu bertzeko batzuk, horregaxegatik gertzen atzun, ez dela bakarri baloratu behar dirua eta denbora. Nik uste badirela bertze baliabide batzuk ere, kontuten hartu behar direnak eta onuragarria direla. Baina hori norberaren autoa behar du bai. Zein da gehien kezkatzen zaituen erronka? Batoi. Nik uste dute ez dut kusi nahi, abeltzainik nekazaritzari gabeko baztan edo inguru bet. Horrek eragiten alduen gauz guzien gandik, ez? Orden, bai pixke kezkatzen dute. Eta gero, egia da, toki honean gaudela, jendeak ere baloratzen duela lehenbiziko sektorea, baina, gustateko litzaidak gehiago baloratzea, eta jendeak, aukeratzea ere bai, beraiek nahi dutela nekazari gabiltzainak izan, eta gainera harro egotea egiten zela nangatik, bai. Eta zer gematen dizu itxaropena? Pues hoi, nik uste dut, baztanen bera, eta nik uste dut Nafarroan ere, abeltzainari dagokionez, nekazaritzari, lehenbiziko sektorari dagokionez, begirune edo badugu, ongi ikusia bezala, ez? Beharrezkotzat hartzen dute. Naiz eta, igual ez erabaki, baina bai, azkeneko urteotan errespetoz edo behiretzen datzute. Orden, nik uste horrek esperantza emateaten eri. Bai. Hori aldatu da azkeneko urteetan? Bai, ez da lehenbizi hartan bezala aldatu da. Bukatzeko Aitor, klima aldaketaren buruzko eztabaida guzti honetan, abeltzain gisa, ze mezu bidaliko zenioke gizarteari? Bueno, dena garela erantzule, hau da, klima aldaketa argi dago, hor badugule, eta denek badugule zer egin, hortan, eta norberak, ez diogule beti administrazio eskatu behar, baizik eta norberak egin behar du bere kabuz, o berak alduen neurrian horren, zati txiki bat. Hemen ez du galdatu argumentati bertzera, baina bai norbera badugule ardura klima aldaketan. Mi esker Aitor gurekin egotegatik, ezagit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen? Ez, hoxe, ja nik uste mezu hau nizera errantzuztela eta hoxe, kontuten hartzeko norbera badugule zeregina, hori da bai. Mi esker Aitor, etortzegatik, mi esker egiten zuen lanagatik noski baita ere, eta hurrengora arte. Bale, esker mile, nahi zuen hartio. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.